Arratsaldeon Gasteiz, arratsaldeon... Bueno, hay una cuadrilla, ¿se ha juntado una cuadrilla para comer? Hernán, Pablo, Miguel, Gata, una cuadrilla más bonita. ¿Listo? Arratsaldeon guztiok ikusentzule, arratsaldeon Gasteiz, arratsaldeon Iruña, arratsaldeon Asier Belez de Mendizabal. Arratsaldeon bai, ongi etorri ikusentzuleok, Gamarrako rugby zelaira. Orain ez da euririk, Orzadar poli badago, baina zelaia busti eginda. Bai, eta badago eremuak lokatzarekin, ez da? Horixe gizona, balirudike partidua gogorretik joko duela gaur, lan handia egin behar izango da. Bai, fizikoki izango da gogorra, dudarik gabe. Asier, amabostekoak kantatuko ditugu? Bai, Gaztedialdetik, Iker Otxoa, Antia Joritz, Korkostegi, Andres, Julen, Martín, Ibon, Luka, Rodrigo, Iñigo, Eñaut, Taritz. Eta launikatik, aldetik, Lukas, Gufi, Bonbon, Unax, Porras, Iker, Toni, Mikel, Enaitz, Gaizka, Martín, Lander, Jokin, Pollo, eta Santxi. Bueno, bai eseke amabosteko biak, gaur nor baino nor ibiliko dira, Gasteizko unika eta Gamarrako unika eta Gazte diren partido beti dira gogorrak. Eta zelaia dago moduan ikusita badator, Bai. Launikak jolastu zuten azkeneko jardunaldian itxean Getxoren kontra eta galdu zuten 7 eta 29, nahiko emaitza, bueno. Bai, hori da, nor eta Getxoren aurka, bestela Gaztedik bisita egin zuen Kastilla aldera da Angelikoia jaso. Kriston porrota jaso zuten, 40 puntu eta 12, markadorea... Antxe unikakoak, bereien abesti klasikoa, bereien jaka delako horrekin. Jaka naparra. Unikarra. Epailearen izena ez dugu esan, ez da, bai. Bai, da Elena Moro. Bueno, Gaztedik baloia eskuan, Gaztedi tabernaren aldean eta unika kas aldean. Ia ba. Baja ugari Gaztedik. Bai, min hartutako asko eduki izan ditu. Gogorra izaten ari zaio Gaztedik, urte hasiera hau. Ordoa Luka, baloiarekin, terako du, bote prontoz, ordoa baloia, sakea txarra, ikutu du Korkostegi eta aber zer ustartzea. Eskatuko dute launikakoek, bai. Lehenengoa? Ustartzea. 0 segundoan. Ez da pasatu demorarik eta ja, lehenengo... Ikus dezagun, indarrak nola dauden, batekiko eta bestearekiko. Bueno. Hor daude, mele biak, bata bestearekiko. Enaitzek, baloi eskuan, tupustegin erori, eta ostiko librea. Bai, atera du Askar, Mikelek, plakaje ona, guain Gaztedi defentsan, aldezkerratetik, hor sartu da berriro lurera. Zela erdian jokoa. Ordo Porra sartu da, ondo plakatuta, guain eskura jolasten. Defensa ona. Bai, presioa ederra. Metroak irabazi egin ditu, Gaztedik neste baloirik lortu ez. Atera da. Arazoekin, kontuz, unika. Presioa, kontuz, Horiker. Lurrera. Unikak ez du metrorik irabazi.
Bizkarreko jokaldia galeraino. Zelai erdiko marra zapaldut, baina kanpora. Kanpora. Lehenengo eskasak Gaztediren alde. Bueno, Gaztedik defensa ona Bai, presioa lehenengo jokaldi ugari. honetan. Naiz eta ustartzea galdu duen, nola, Bai. ostiko librearekin. Zelaiaz dago Ez, baina bihontzako. Hori da. Hori. Hortuxa, Lehenengo Xabi Antia. eskasa, Gaztediren aldekoa. Jubiño, Xabi Antia. Baloi eskutan. Erdira bai. Bigarren saltatzailera, Julen, ondo. baloi garbia. Han, erori da baloia, baina jarraitu egin behar da. Gaztedi baloia erori egin zaio, eta epaileak abanta. Bueno, hori bagenekin. Hada, zelaia zikin egon da. Naizta erurik ez dagoen une honetan, Baina lokatza, baloi ez dago. Baloia- Eta bai, baloia bustixa eta kanpoan jokatzeko gatxe. Zaila da. Baloia alaia. bueno, baina bi taldeak ohituratuta da. Bai, daude. bai, bata Gazteizkoa beste Iruñakoa. Biek alabia bakite zertan hemen ibiltzea. Enaitz. Sartu du baloia, irabazi du ondo. Jokaldi prestatuta, ondo doa. Adi egon, plakaje ona, ederra, Baina ez kontu dute zor, hartzen baloia. balon Ondo garbituta. kanpoan do baloia ez. Bueno. Atera du, Oi, ez du plakatu. Orain bai metroak irabazi ditu unikak. Abil. moitxu, oso ondo Urrunean. moditu du baloia eta ordoa kontuz. Arkia sortuta, 22ko barruan. Ikusi Atzera behar, jarri zaiola. bai. Jarraitzen du, baloi bizia. Bastedik berreskuratu du. 22koan, Gazteiren 22koan. Ea zer erabaki. Baloi atzera, Luka. Luka Kostikoa, Ostiko ona, itzelona. bai. 10ko marraraino bialdu du baloi hori. Askar erabili du unikak. Baina plakatu izan da, atera duten tokitik eta atzerago, defensa bikaina Gaztedik. Hor jarraitzen dute launika beste fase bat. Metrotxoren bat irabazita gero, aurretik da biltza. Porra sartu da indartxu. Gaztedik baloia Bai. berreskuratu. Arrapatu Andres Diez. Andres ondo da bil. Gaur, ez da gizen zain. Kontu zor, bai. Plakajeta hori pixkat berandu etorri da. Ah, ez. Izan du, ez du Ez estarkatu. dituela besoak itxi. Bai. Ba hori sepita. Zigor golpea. Eta hor doa Luka. Partidoko lehenengoa. Baloia 10 metro irabazi ditu. kanpora eta aterako du Gaztedik. Hori etzen ba, ona ekartzekoa. Eskerreko aldera eskumatia izan da zelaiaren erdi-erdian. Bai, bueno, baina Bai, norbera ez dago zelai barruan, Hori eta da. barruko erabakiak barruan hartzen dira. Xabi Antia berriro. Xabi Antia. Lehenengo tuxa ondo irten da. Bai. Ea, bigarrena nora doan, Gazte irekiko. Atzera, hirugarrena. ondo. Ibon, Luka, ordo Rodrigo. Atzetik, Eroso jokatzen Gaztedi atzean. Eraso oso polita. ordo Aritz. Fijatua, Omar, Aritz, baloiaren bai, amor. Itzel askar, tximista bezain askar, eta bere entxegu eritxiko da, Bai, lurreraino heltzen bada. Ona! Gaztediren lehenengo entxegua, eta ez da tutxa atera, eskasa atera, eta entxegua. bai. Jokaldi bakarrean. Eskura jolastu Ona. dute, oso ondo, atzetik. Bai, bai. Eta- Zelai erdian jende ugari pilatu dute, non baloiak alaiz jarraitu duen egaleraino, eta gure egalekoak, Gazte diren egalekoak nonbait, entxegua, bikaina. Ona jokaldia, Bai. 5 puntu Gazte diren alde. 5 minutu pasatu dira. Ba, hola gabiltza, 6 minuturako. Baina ostikoa Luka. Hiltasuna gamarran. Eta ez du gauzatu azkenian.
Bost eta utz. Bost eta bapes, bost eta esperantza. 6 minutu. Bai. Guaindikan launikak ez du... Unikake bi baloi eukitu erasoan eukitzeko, baina ez du metro handirik irabazi. Ordea Gaztedik ere bai eukidu pare bat, eta tuts honetan lortu den txegua. Ikusi beharko da, zer datorren. Gai. Ez da adirazgarri. Hor, gaizka, luze jokatuz, prest, eskerra, bai, Berak eraso, oso ondo, katu, bakarrik dabil, laguntza kriston beharko du. abiadura, ostikoa, ez da eskura irten, balio. bai, eta guain ikusi dut zuloa, Atxikatu du baina. Horratxe. Aritz. Gazteiren eraso. aritz, lurrera, Baloia, bai, jolasteko Gaztediren. prest, alde Gaztedireko itxitatik, gehiago. Hori da, putikote. Jubi, Ausart, metro pareo tiro basita. Ardatzetik Andres. Zutik. Laguntzeske eta laguntze iritsi da. metro irabazi, Gazteiren baloia, beti ere itxitik, nora da bera bakarrik. Ibon, Harrapatu dute, baina baloia argi dago. ostikoa, Hamarretik Omar, eta barra korrikan, Oso ostiko pizkat, komplikatua, bai, defentsarentzako. motza Ondo geratu da, ibili iskin. Oso ondo, ez dago abantikor. baloia bizi, ondo, jarraitzen du baloi Bai, epaileak ez dut usik ikusi hor. Omar. Arrasainak adirazi duen. Itxitik berriro. itxitatik, Bitu, eta tuxa, Gazteiren alde. Ibon saiatu da, baina ez da irten jokaldi hori, Eskasa, Gazteiren Lastima. alde. Bueno, nahiko jokaldi nahasia, osorik. Bueno. Ezkerraren korrikaldi luzea, ostiko neko ustela esku-eskura eman dio. bai, Eta gero ostikoka ebili dira, komplikatu da. Eta, pixkat nahaztu dira, eta 3 minututara aurkako lerroan, atzera, hirugarrenera. ondo, Rodrigo, Inigo, lurrera joan da, Baloi hori, erori da. a ber, zer Bai, erori pitatu da. du Elena Morro, bai, Habana, eta beste uztartze bat, Bueno, launik alde, nahiko partida garbia zelaiaren egoerarekiko. bai, joko eskuduetara, ondo joan da, bitaldeak, Bai, bai. baloi kontrola ona, Horixe. Nesta horrein erori zaion, gazte diri. Ia, ba, bigarren ustartzea eta bigarren hau ere unikaren aldekoa. orda, Enaitz, Enaitzek, sartu du baloia, bai, irten da, garbi baloia, ondo, bere lekuan geratua. Inigo defentsan, osaiatu da Martin, baina azkenian ez du lortu aurrera joan, ona defentsa Andresena, Epaileak abisatu dio. Eta zer pitatu du? Ez du adirazten. Hona izaten da. Adiraztea. Ustartzea. Ah, mola zela esan du. bai, eta baloi ez dela irten. baloia esen jokoan, eta Ba, Andresek baloia bereskuratu du. Zutik egon da. Ona. Andresek 10 minutu hauetan protagonismo eukidu. bai, Erabakiora, nabari da urteak dituela. arazoak, Errobian badakiena. Aldaketa bat? bai, norbait joan da kanpora, eta sartu da Bruno, Bruno. 22. zenbaki horrekin. Lehenengo ustartzea, Gazteiren alde. Andresek irabazitako. orda Ibon, sartu du baloia, bultzatzen launikak, ondo atera du, Gaztedik baloi atera. Itxitik. Oso eraso ona. 7 metro irabazita Gaztedik. bai,
argi sartu da ikusi du. lateralki Jokos eta kanpokoa. zigor golpea Gaztediren aldean. Bigarren zigor kolpea eta biak Gaztediren alde. 10 minutu Luka. hauetan. Ostiko ederra, ederten, Baina ez du atera. bai. Helenaren Bai. Kanpora jo duela. asmoz, esan bai. dugu Pelle. Esan du baietz. Ostiko ederra, metro asko irabazi. Metro andana irabazita gero, bosteko marran, unikaren entxeguarekiko bosteko marran. Hori da, aukera polita. Baina, bai, holaxe. Argi ikusi du eta hartara pitatu. Eta ez da baidarik hemen. Jubiño, baloiarekin. Fabriken aldean. Eta ez igetilekuaren aldean. Bosteko marran, kaseko aldean. Eta horrengoan, Atzera, hirugarrenera berriro. Lautik lau irabazi. mola, aurrera Gaztedi, Eta? oso hurbil, Etxegua, ikusi behar. ez, Ez, ostopatua. bai, geratu da baloia, Baloi estopatua, entxegu marra Eta- barruan, hogeta bitik. eta biktik ez, entxaiuko marratik. Arrazio guztia, okazu, ez. Bueno, eta ostiko hauek, ba, motzak esaten dira, eta aukera kontraerasoa egiteko polita. Entxegu marratik, erdiaretik. Horra, luze, Luze, amarreko marra gaino. ondo hartuta baloia. Gehiago zabaldu. Eraso. Ibon. Berte plakak eta pixkat barrura baloia. Jubiño. Ederki, Oi, kontuz. lapurtu egin dute. Ordua epailea. Zuzenean erazten, oraintxe Habana. adierazi du. Habana eta aterako du launikak. Hori da. Hasierako pase hori ez zela ona eta. Bai. Unikaren aldeko hirugarren ustartzea. 13 minutu, bosta utz. Gaztediren alde. Bai. Nahiko alai dabil baloia. Jokoa launikaren zelaian. Bai. Ordu laurden honetan unikaren zelaian jokatu da gehien bat. Baina unikak baloi eduki duenen arrisko ere sortu izan du. Ez halako arrisko handia. Egia da, Gaztedik entxegu bat eta ia beste lortu dituela. Nola nahi ere, partidoneko parekatua. Gaur gorkoz. Ondo irabazita baloia. Ostikos. Luka Prest. Ondo. Pase ederra. Benetan ere. Aritz. Ikusi dolekua, ostik hori, ez. Zuzena, eta Eta ez du orduan, metrorik irabazi, unikarentzako baloia ostikoa jo duen puntutik eta tuxera. burua altzatu du, ikusi du, Bai, Baina- erabakia ez txarra. ez da eten. Ez zaio atera. Erabakia txarra ez izanagatik ez zaio atera. Bueno, holaxe. Hor norbera, hunda. Ia. Hirugarretutxa, unikak irabazi. Baina, mina hartu du, gertatu da. Bakarrik erori da, ero... Epaileak denbora eten du, ikara izan da gehiago. Bueno, jaiki da azkar. Espektakularra izan da. Baina minik ez duela hartu dirudi hori gauzik eta honena, eta sepitatu du. Bale bat, Habana igual, egon da. Berak eten du. Bai, gelditu du partidua eta Bai, bai. Ez zaio gustatu ikusi duen hori, eta egia esateko, ona, bere onera, epailearen alde esan beharra dago, arriskua ikusi duenean, persona batekiko, gelditu du partidua. bueno, ustartzea, Berriro arazoak, uztartzean,
Zelaia dagoen bezala irristatu eta... Bai, bestaldian jarri da, Elena epailea, Elena Moro. bestie ikuspena eukitzeko. Hiru denporak, enaitzek baloia barrura. Argi baloia. Hiru laurdenekoan. Ez du eman, plakaia. Erori da, ez da erori. Keinu egin du, geratu da baloiarekin, eta Baloia horrela. geldirik. Defensarentzako denpora ugari. Hala ere, erasoak metro pare bat irabazi ditu. Berriro ere, kanpora baloia. Orain gontan, beste metro bat irabazi dute zela erdi inguru honetan. Baloia Atzeraka, kanpora, kontuz. neko zikin. Zerpitatu eta ustartzea gaztera da, abant. Bueno, bai, neko zikin baloia, neko zikin zelaia, hori gertatzen da. Hauxe da gertatzen dena, bueno, Ez da gorratxa jolasteko zelaia. inendek inora. Hala ere, nahiko parekatuta egon arren, dirudi gaztedik agintzen duela pixka bat. Irurogei berrogei. Berrogeita amabost, berrogeita bost. Oi ba! Kontuz, lapurtu dute, ostikoa, orduaritz, Erne, Aritzek ez dakiz ere egin. Baloi Omarri. Omar. Korrika. Omarrek ostikoa. Ostikoa... presioa gaztedik, ederki bon, Onna. sartu da Ez dago albotik, bai. Argi eta bargi, Ados. sartu da albotik eta 10 metro gehiago. Itzeitatik? Bai, hori Hori horrela da. ezerretarako balio duri, badakigu. Ba, lehenengo zigor kolpea. Zelaia dagoen moduan, 18 minutua. Lehenengo zigor kolpea. Oso. Bitatzea oso berri polita da. Ordua gaizka, 20 metro irabaziz, launika taldea, eta ordua Gufi. Bueno, unikak Franco dauka lehenengo baloia. Bere erabakitzeko Bai. zerrekin. Aukera eraso jolasteko, naparrak, Bai gero. Ia zer dioten hiriburukoek. baloi guztia, lokatzarekin, garbitzen ari da, bai, hortxe da. Zera, kontuz hor sartu du, oso ondo. Onda! Gazterik irabazi. Berreskuratu du Andrés Díaz, Andres Díaz. baloia hurbil, hor Xabi Antia goian geratu da, baina aurrera joan da, ederki, Ibon, Ausart. pixka plakaje hori, pixka goruntz joan da, niretzako. Are, zabalean gazte, Eskuetara. defensa ona. Inigo, Hala ere, metroak gaztedik irabazi. Hiru, heldu dira laguntzak. Ondo, laguntzak gehiago. alde txitatik, erasoa gaztedi, Eta Baina- jarrai. ondo defentsak, hurbil, Otsoa, Otsoa Kriston goderi eutxi. plakaketa. Ibon, Ibonek zabaldu. Inigo luze, Zabale Aritz, dago. Hiru gehiago dira. bai, Horra, jarraitzen bera du, bakarrik. pase ederra, Arratzean, bi lagun dira. Jubino baloia gorde. Omarrek laguntza. Ibonek baloia atera. Hor dira. Ondo, 22 marra zapaldu eta pasa. Ibon. Ahi bala. Kristo kolpea hartu du. Omar. Omar Ausart, den txiki horrekin. Ibon. Ibonek Andres. Andresek ez dako lagunik, bai, bat. Ona hori. Aurrera gaztedi. Gaztedi pare bat metro irabazitu ja. Etxegutik eta 10 metrora. Atzera oroia, zabaldu, ez dute plakatu. Barrura! Eta gaztediren etxegu berria. Nondik hasi den jokaldia. ederki jokaldia, Eta
baita beraien 10 marratik hasi du jokaldia Gaztedik eta araño amaitu. Pazientziarekin Entxego mugitu du baloia, jaunda jabe, eta azkenian bai gizona, erabaki zuzenak hartzen eta laguntzak leku guztietan. Jon Korkostek izan da Entxego egilea, bigarren lerrokoa, age artean. eta jokaldi ona, Lukaren jokaldia, Bai, oso solidario Gaztedi, esan daiteke. Jokaldi honetan benipein. bai, laguntzak egon dira, Leku guztietan. Eta ez bakoitza bere postoan, baizik eta bakoitza zegoen tokian. erakarri du defentsa eta Bai. bakarri geratu da. Kirol honetan noixe gertatzen da, ez plakatzen espaduzu ere. Saia. Bai. Eta barrura, beste 2 puntu, 15. 22. minuturako Gaztedik entxegu 2. Unikari ez digo gauzan dirik ikusi. bai, bueno, baina nahiko parekatuta dago partiduan niretzako, Bai. Fisikoki eta Bai. Baina bi entxegoiek Gaztedien alde erori da unika ez da heldu Bai, Gaztedien defentsara. hogeta bira, ez. Hori ere bada esan guratxu. Gazte 3 bidra heldu da eta birritan entxegu. Eta bueno, baloi jabetza Bai, nahiko nik berdintxu esango nuke, bai. parekatuta, bai. Are, ostikoa zeiarekin. Luze, eskatu behar da, ondo. Ondo hitz egin. Are, zabaldu behar. Eraso. Ordo, ezkerra berriro, Eskerra, oso azkarra eta bai. bizia da. Rodrigo, Ez dut ukan. bai, apurtu du defentsa. Bai, laguntza berritu. Eitxiz eskidu. Baloi egorek. Eta Sigor kolpea. Bai, garbitzen hori. Bueno, zer ikusi du? Epaia, nik ez da bi. garbiketa hori igual, Ez dela zer izan. Ortodoxoa. Bi Sigor kolpe Gazteiren aurka eta hau ez du. bai, azkenian, zapaldu du marra, Hase suerte txarra unikarena. Oso polita etera gaitzaio jokaldia. beste aldaketa bat, Bai, ala. bai. Unikan alde. Eta zer da? Min hartutak Blat, irten da, eta ez dakigu zein joan da kanpora, bi aldaketak egon dira, Teknikoa izango zen, edo fisikoa. ez duzte, fiziko dirudi. Ia, eskasa. Gazteiko eta biko barruan. Entxegutik eta teri bat. 20 metro. Unikaren alde. Eta Gaztedik irabazi. Jubiño, Indartxu. baloia, eta metro batzuk. Are, kanpora. Julen, Julen bakarrik. atzera Andresen plakajea. laguntza. Andresen laguntza aski izan zaio, Bai. ez. Baloi erori zaio, Morok zerpitatu. Bana, Oi, Gazteiren aldekoa. bai, ni beste gauza ikusi dut, baina Gazteiren aldeko uztartze bat. Tuxa izan den tokitik eta bostetra. 22 marratik, Gazteiren 22 marratik eta 3 bat metro. Igor, baloiaz. Uztartzea. Lehenengo, bigarren, eta hirugarren denbora epaiak banda. Eta beste uztartze bat, Bueno. Gaztedik galdu duena. bai, azerre Zerra ostiko kolpea, bai, ostiko geratu hori da, bai, sartu du eskua, han, eskura, azkar atera du, aukera politia, eskuan jokatu. oso ondo driblina, Metro andana irabazi. Gehiago korrik egin alde baterantz. Baina, bueno.
22 marran, unika, antolatuta. Gazteiren defensa, ez da txarra. Unikaren erasoa. Baloia Txar. galdu dute, Bai, kontraeraso zabal baloia. aukera, Andoa, albos korrika egiten, berak zulo bai, topatu. ordoa, Zela josoa. badoa. Hor, Martín Ezkerra, Kriston abiadurarekin eta entzaiu bikaina Bikaina. jauna. Otxo eribeko kemandako pasaren ondoren, berak egozi, berak jan. Zelako korrikaldia. Bestelakoa. Hogeta biko marra barrutik. Baloia berreskuratu gaztedik. Otxo eribeko hori eman, otxo eribeko ezkerrari, eta ezkerrak korrika eskerrak ederki egin duena. Handira, 5 puntu geixio. Unikaren eraso etzen txarra, baina han, gazteiren hirugarren txekua. Genian hor, defentsan ez du ondo itxita defentsa. Eta Lehen esan dagoa, plakatzen ez bada... Han makario, egin duren bat. jokaldi oso ona. Osona. Espektakularra bai. Bizi-bizi Bixi bai. eta Lukaren aukera 2 puntu gehiago lortzeko. Ez du lortu. Ama zazpita lapez. 27 minutu hontan. Bueno, eta sailkapenean Salkapenari dagokionez, gaztedik bestelako Gaztedik- hutsa egin zuen aurrekoan arandan. bai, laugarren postuan dago, Bai, 5 irabazi 6 galdu, hirugarrenari ez dakio ezin dio eskurik sartu. eta launikak 7. postuan Baina unik ezin daiteke jetxi, 12 ala. puntu eta 2 irabazi Ui. eta 9 galdu. Habana Julenena, Bai, baroie komplikatu dira. Ez dira erresak, bai entrenatzen dira. Bueno. Beste ustartze bat, eta honengo hau ere unikaren aldekoa. Hiruan. Ia zer datorren. Gaztedik bultza, baloia ala ere unikarena, garbi. Zabaldu baloi hori. Ederki plakatua, zela erdien, ez dute metroek irabazi. Horren galdu egin dute. Andresek, horrean, baloia, Andresek berak berreskuratu. ordoa Jubiño, Xabi, plakatua laguntza eskaintzen, oso ona. azker atera behar da eta Bai, zigor kolpea, gaztiren aurka. ez du askatu baloia. Dirudienez, Gaztein aurkako hirugarrena. Bueno, polita zen, baina... Ia ba. Metro batzuk irabazi ditu. Jode. 30 bat metro irabazi ditu gutxienez. Ia ba, zer datorren. kontuz bai horrekin. Jarritzen du launikak eraso. Martinekin, lurrea joan da. Azkenian berak geratu da baloia. Han. Ez. Urduri edo. Hirugarren postuan Bilbao dao. 39 puntuarekin. Eta bai. Geratzen dira 2 partidu.
baina handik esan. Kaixo, Mikel, zer moduz? Argirik ez daukanari piztu inbersizkio. Ia da. Horren gustartzea. Gazte diren alde. Hauzi izango da. Zazpigarren. Ibon, Gazte diren aldeko. ondo irabazita, gustartzea, Ibon eraso, Lukarekin. Zabalean. Aritz, Aritzek denbora eten du. lurrera. Bai. Ostiko gora. Ez da txarra. Presio ona Omarrena. Omar, Ez da iritsi. Bai iritsi da. Eta hirugarren lerrokoak ere bai iritsi zezkio. Laguntzak. erra Hortxe. presioa. Unikaren 10 marran. Baloia. Presioa baloiaren gainean. Ondo 8 beko. Metro bat irabazi du, 2. Baloia barrura. 10 marra, zelai erdiko marrara iritsi da Unika, aurretik gaina. Zabaldu du baloia. Beste metro batzuk irabazita. Lurrera. Bai, Eta zigor kolpea. Oso zorrotzeri. Gazteiren aurka. Ez. bai, Zera direzi du. bai, pantalla edo adizkidea zegoen ez. bere aurrean. Ez. Unikaren offside. Unikakoa zegoen baloiaren aurretik eta bere aurka jo du. Ez du pitatu pantalla betxik eta offside. Bale, egin. Ondo. Fina gero. Dena ikusten, no? Ondo. Hogeta 12 minutuan gaude. Gazteiren aldeko laugarren zigor dute. 17 utz. Gazterien alde. Amazazpi eta hotz bai, eta Unikak ez du oso handirik erakutsi. Gaztedik... Kontuz balioarekin. Bestelako egurra eman diote. Baina- Iboni baloi zikinean. Baloia beti Ondo Gaztedik. babestu du baloia. Gorri beltz. Orlana eta Zigor Bai. kolpea Gazteiren alde. gainera jaurti da. Askar atera du, ez dugu 10 metro eta kontuz. Kontuz jokaldi horekin. Zer da, minatu da ez du. Txartel horia Kapitaina. atera dezake. Kapitaina ditu du. Elena Moro epailea. Ez egoen 10 metrotara eta plakatu du Iboneri eta bai. Azalpena jokulariari eman dizkio eta ese kapitaina. 10 minutu. 10 minutu. Bat gutxi hori. Unax. Unax, 10 Kanpora. minutu kalera, horrek esan edu Gaztedi 10 minutu ibiliko dela, Atzeden hartzera. pensatzera. 10 minutu ibiliko da, jokulariak gehiagorekin. Hartara, lehenengo zatio bukatu eta begarna hasi. Eta hori aprobetxatu egin behar da. Bai. Zigor golpe hori Ibon San Mateos Ibon San Mateosek, askar ibili da, atera du, asti ibili da bai. eta 20 metro defentsa irabazi zegoen, ditu, 5 metrotara, edo lau. hausnarketa, bate jakin. Bai, lehenengo zigor golpea, Ibon San Mateok ederki bidatu du. Bai, gizona. Ederki irabazi Gaztedik, Rodrigo, atzetik, Luka, Aritz, Aritz sendo gaur, bai. Inigo, Eta usartu pase hori ematera. Horein bai Ibon. Han, Zabaletik, berriro ere. No! Bestelako lana. Ai, metroak irabazi bai. zepena, Hobe izaten da metrotxo batez irabazi, ez du askatu, baina baloia salbatuta eukitzea. Bai. Azalpen eske, baloian kolpe guztiak. Laugarren zigor kolpea, Gazteiren orta. Pena, entxegutik eta urbiltze belako. kriston aukera galdu du hor Gaztedik. 25 metro irabazi eta Unika. Gaztedi ondo, ez da dila fila baina. Ez da dila fia gauzak garesti izdetzen direla, fiatzen zaren.
Partido nahiko garbia, zelaia dagoen moduan ikusita. Bai. Rodatuxa. Gufi aterako du. Aurrera. Baloi zikina. Eta baloia unikaren. Azkenian jarraitzen du jokoa. Hor Gaztediko presioa. Bai. Baloi hori. Kontrarraka. Unikak metro batzuk galdu. Kontuz hor. Atzera baloia, ostikoz, ez da irtengo. Atxikagarria, Bai, oso ostiko, polita, zelai erdiraino. Ederra, ostikoa. Jolastun du Askar, eta hor doa Ibon. Este, nik hor Gaztedik ez dituen galdu 40 metro. Bai, kontuz. Plakaje berandu, ailegatu da, Bueno, defentsorea pixkat eta hori Elena ikusi du Moro epaileak. bere aurrian zegoen, ez du nahi Hala arazoak, ere, epailea. Gaztedik tutxo batera duenerako askar atera. 4 minutu falta ziren Bai. lehenengo zatia bukatzen. 17 puntu aldetik. Bai, hobe. Pulsazioak apurua jeistea, ez dator txarto. Gerora hau gertatu da. Hori erabaki bat izan da, jokolari unikaren berdezko, beltzezko jokolari baten erabakia izan da, golpe hori, baina hala ere, arrisku handiak hartu ditu Gaztedik, 4 minutu faltan, 17. Eta beste txartela. Beste txartel horia. Iker kanpora bar minutu. Bi txartel horia atera du Elena Morok. Zorrotza, gero, epaia. Bai, baina Horixe. Denontzako berdin bada, aurrera. hori da. Olaxe, denontzako olaxe bada, aurrera. Zela herrian, Zigor golpea. Luka. Baloi kanpora. Hogeita mar metro bat irabazita, hogeita 5 metro irabazita, gutxiz gora bera. Eta orain baloia Gaztedirentzat. Hogeita 18 minutua. Gaztedik baloia, eskasean, Launikak bi jokalari gutxiago. launikak bi jokulari gutxiago, ero sartu da bestea. Gonik ez. Horixe. Xabi. Aukera, gaina Gaztedien. Hogeita 2,5 kanpo, parea batrotara. Gaztedik horren gontan zer egingo da. Atzera berriro, ez dira atzera. Lehenengo noztu bat ere jokatu. Bigarrenera berriro. Ondo korkos. Bultz, erori. Urrera. Baloia zabaldu beharko du, ke? Denpora luzea. Nahi du, baina ezin. Piskat. Lo hartu du, Luka. Unikak bikain berreskuratu baloia. Eta metroan dan irabazi. Zelai herria bitxi baitea. Bi gutxo horrekin. Zabaldu, denpora luzea manda. Baloi pase txarra. Kaskarra. Baloia gainetik kendu du. Eskatu du Omarrek. Ordo. Omarrek begiratu, Omarrek erabaki, Omarrek aurrera. Omar bakarrik, Omarrek dantza. Omarrek esku bakarrean baloia, Omarrek berak egosi berak jan. Omarrek aurrera, ez da plakatu aixan. Omarrek irabazi ditu, 50 metro bera bakarrik, Ibon. Ibon eta Txulen. Ibon berriro. Ona Korkos. Korkosek hausart baloia gorde. Meseta jaso ditu nire plakaje batera. Bueno, hori bai dela sarrak berri. Eta baloia, aiba, zigor kolpean. Zetik. Ez da ba. Lurrera jaurti da baloia berreskuratzea eta Elena Morok. Morok erabaki du, zigor kolpea. Jokaldia espektakularra izan. Kriston jokaldia egin du Omar Laminek. Trebea jokalaria. Kontuz. Bai, eta zuloa horatzian. Ordoa Javi Perez. Aritzen entzat.
Horaritz. Testoa aritzen ondotik. Rodrigo atzera. ondo geldituta. Eta ez deritxi, Javi Perez, zelako joan. Jubiño. Javi Perez, baloiarekin. Andoa Aurrera. bera bakarrik, ostiko. Ostiko hori? Bai, pixka hor, ez dakit ba. Ona. Presioa gaztedikoa. Gazte diren presio polita. Hala ere, ausarte eukidio unikak. Unika, bere goetaiko marran, zerbait antolatu nahiean. Ostikoa, bueno, baloia txikatu, eta eskerrak eman barko du unikak. Partida amaiki bukatu da. delako. Lehenengo zatia, 17 utz. Da horrekin. Bueno, gaztedi nagusi, askogatik ez, baina markagailuan zeharo. Lehenengo zatian, bintzat bai. Neko gorri belt. Ikusi behar bigarren zatian zer gertatzen da. Ordura arte, ikusentzuleo. Bai, gero, te agur. Agur.